aldian, opari ederra jaso dugu aekan garearen eskutik. Pirrit, porrotx eta mati mototxe, korrikari eskaini dioten aurtengo ikuskizuna, oso pozik gaude. Eskerrik asko, bihotz bihotez. Aekan, jakin badakigu, guraso eta aitonamona askoren ametsa eta helburua umeenik euskaraz bizitzea dela. Horregatik jotzen dute urtero euskaltegietara. Bai, podéis vivir en euskera con la familia. Podéis acompañar a vuestras hijas e hijos en su proceso escolar. Hacerles sentir que el euskera es cosa de toda la familia. Os lo agradecerán siempre. ¡Anima zaitezte! Korrika, Lizarrara, martxoaren 31an iritsiko da. Goizeko 9:20 aldera. Baina gogoratu, korrika ez da korrika egitea bakarrik. Datozen hilabeteetan, korrika kulturalak antolatu dituen ekintzetan parte hartu dezakezue. Bat egin? Egin zu eta batu izango gara! Eskuetan, bizitza eskuetan, eskuetan daude